¿Prestó usted declaración en la Guardia Civil? En la Guardia Civil, en esos 5 días que estuve incomunicada, la Guardia Civil, bajo tortura, me obligó a hacer ciertas declaraciones donde me obligaron a autoinculparme e inculpar a otras personas en varias acciones, entre ellas las que me están acusando hoy mismo. Vale, esa declaración que prestó era, se dice, porque fue la Guardia Civil la que le dijo que lo hiciese. No me dijo, me obligó, porque si fuese decirme igual me podía negar, pero es que llegó un momento es que no podía negarme. O sea, me torturó y me obligó a hacer esas declaraciones. Arratsaldeon guztioi, gaur abiatu da Iratxe Sorzabalen aurkako epaiketa eta etzi jarraituko du. 1996an Gijonenetak egindako atentatu bat egotzi nahi diote Sorzabalin, eta berez Erroko espetxean baldin bazaukaten ere, asteotan Espainiaratu dute epaiketarako. Hala 2001an torturapean eginiko deklarazioak oinarri hartuta epaituko dute egunotan Sorzabal. Auzitegi nazionalean ukatu egin ditu Sorzabalek gaur goizean egozten dizkioten gertakariak eta gogorarazi duenez, inkomunikazioan egindako autoinkulpazioan oinarritzen da akusazioa. Deklaratu duenez, Guardia Zibilak torturatu egin zuen eta adierazpen horiek egitera behartu zuen. Bada epaiketaren bezperan, Sorzabalen aurkako mendekua bazter uzteko eskatute nazioarteko 8 ordezkarik. Bakearen, adiskidetzaren eta justizia trantsizionalaren garaia da, ez mendeku eta zigorraren garaia. Hori du izenburu nazioarteko 8 ordezkariren sinadurek lagunduta argitara ateratako manifestuak. Dokumentuan jasotako adierazpenek Iratxe Sorzabal euskal presoaren aurkako epaiketa dute hizpide. Hala manifestuan eskatu dute epaileek aintzat har dezatela zein den gaur egungo testuinguru politikoa. Are zehaztapena egin dute. Hitzargiz adierazita kartzelak usteko garaia dela eta ez betetzekoa. Nazioarteko 8 ordezkarik sinatu dute manifestuan, tartean direlarik esaterako, Nora Kortinaz Maiatzeko plazako Amen elkarteko kidea, Brian Currin abokatu Hego Afrikarra eta Jerry Kelly politikari irlandarra. Manifestuan nabarmendu dute ezinbestekoa dela botere judizialak behar bezala errepara diezaiola egungo testuinguruari. Laster itzuliko gara epaiketaren bueltakoekin, lehenago baina badira aipatu beharreko beste lerroburu batzu. Zaldibarko Luiziaren 2. urteurrenean erantzunkizunak argitzeko galdegin dute ehunka lagunek Ermuan. 2 urte joan dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik, hain zuzen 2020ko otsailaren 6an gertatu zen hondamendia. Hainbat hilabete iragan diren arren baina bistara da zauriak zabalik segitzen duela oraindik ere. Auziko korapiloak askatu gabe daude gainera, Luizia gertatu eta 2 urtera eta herritarren ezinegona ez da arindu. Bada hori aldarrikatu dute ehunka lagunek bart Ermuan egindako manifestazioan. Ez zen istripu bat izan, zuhurtziagabeko hilketa onartu zuten berterreko arduradunek eurek. Gertatu behar ez zen eta ekidin zitekeen hondamendia izan zela argi gelditu da. Bestaldetik, Bizkaiko Foru Aldundiak oniritzia eman dio Galdakoko eta Usansoloko batzorde mistoak desanexioari buruz osatu duen memoriari eta udalak gehiengo osoz onartu du memoria. Galdeketa egingo dute martxoan eta horretarako batzar nagusiek desanexioa onartza izango da azken pausoa. Horrela 2 urratsak baino ez dira falta Usansolo Bizkaiko 113. herria bihurtzeko. Eta afera hobeto ezagutzeko Usansolora bertara hurbildu da gaur 11ko lantaldea. Agustin Aizpurua Usansolo herria plataformako kidearekin izan gara hain zuzen ere. Alderdi politikoa nahi badute da borondate politikoa badago, egiten da nahi dutena bakoitzak. Osea, prozesua joango da aurrerantza. Esaten da, hobeagoa dala un acuerdo de despacho al desarrollo de normas. Osea, que hemen izango litzake berdin. Borondate politikoa badago, Usansolo izango da herria. Orain arte ez da izan zergatik, bakarrik ez delako egon borondate politiko.
Esan bezala Usansolon aurkitzen da Hamaikako lantaldea, beraz laster bueltatuko gara bertara desanexioaren bueltako azkenak hobeto ezagutzeko. Bitartean nazioartera begira azken egunotan Ameriketako Estatu Batuen eta Errusiaren arteko tentsioa behin-behinean apur bat baretu bada ere, haize ufadek eragindako sugarrak ez dira erabat itzali, bada azken albiste iso, hurrengo hauteskundetara begira inkestetan lehen postuan hobetu duen bitartean Emmanuel Macronek astelehen honetan Moskura egingo du bidaia Vladimir Putin Errusiako presidentearekin elkarrizketatzeko. Asteartean aldiz, Frantziako gobernuburuak Kievera egingo du hegaldian, Volodymyr Zelenski Ukrainakoarekin elkartzeko. Horrela Macronek bere gain hartu du Ukrainako krisiaren bitartekaritza lana. Ordea Bilbon, Ukrainaren kontrako gerraren aurkako elkarretaratzea egin dute igande eguerdi honetan Arriaga plazan, gerrari ez lelopean. Ukrainan gerra piztuko balitz, biztanleriarengan izango luken eraginez ohartarazi dute bozeramaileek elkarretaratzearen ondotik irakurritako manifestuan, biztanleria zibila izango litzatekeelako kaltetuena beraien esanetan. Estatu Espainiarraren arduraren nabarmendu dute. Hor, Ukrainako gatazkan dituen indar militar guztiak erretira ditzala eta NATOrekin haustea galde egin diote Madrilgo gobernuari. Bilboko talde antimilitaristak, ongietorri errefuxiatuak eta gerra hemen hasten da plataformek antolatu dute protesta bat egin dutelarik, ELA, LAB, SK eta Estela sindikatuek, antikapitalistak Bigite elkarteak, Bizkaiko IUK, Euskal Herria Bilduk eta PCek. Euren interesak babesten dituzte. Gerra bat lehertuko balitz, gerra guztietan gertatzen den bezala, kaltetuenak eskualdeko biztanleria zibilak izango dira. Hildako ez gain, migratzera behartuak izango dira. Eta orduz geroztik, behartutako pertsona migrante eta babes bila ibiliko direna izango dira. Bada, asteleneko lerroburuak horrela, iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea. Gaur abiatu da Iratxe Sorzabalen aurkako epaiketa eta etzi jarrituko du 1996an Gijonen etak egindako atentatu bat egotzi nahi diote. Besteak beste 2001ko martxoan atxilotu eta inkomunikatu ondoren Guardia Zibilaren eskuengandik jasandako torturen berri eman du epaiketan. Eso fue cuando me detuvieron y me llevaron al cuartel de Inchaurrondo y luego me llevaron a la casa de Hernani a hacer el registro. Después de eso me metieron en un coche y ahí me trasladaron a Madrid. Y fue ahí donde empezó todo el infierno. Y es ahí en ese viaje, es ahí en el coche donde me aplican esas descargas. Es ahí donde me golpean, donde me insultan, donde me soban, donde me dejan, donde me asfixian, donde pierdo el conocimiento, donde me queman. Es ahí donde me aplican todo eso, en ese viaje. Usted, en ese viaje de Inchaurrondo, usted llegó a Madrid. ¿Sabe usted a dónde llegó? Pues luego he sabido que era la Dirección General de la Guardia Civil, pero yo en ese momento no sabía nada. Ni sabía nada, ni veía nada. Desde que me montaron en ese coche me pusieron un antifaz, aparte de todas las bolsas de plástico que me ponían para asfixiarme, y yo no sé ni dónde estaba ni a dónde me habían llevado. Lerroburuetan aipatu legez, epaiketaren bezperan Sorzabalen aurkako mendekua bazter uzteko eskatu dute nazioarteko 8 ordezkarik, baina ez hori bakarrik Bidasoaldeko bere lagunek deituta, manifestazio jendetsua egin dute asteburuan ere Irunen, Euskal Presoaren herrian, ondoko irudietan ikusiko duzuenez. 2001an Guardia Zibilak atxilotu zuenean torturak salatu zituen Sorzabalek, Istanbulgo protokoloa aktibatu zioten 2015an, bigarren aldiz atxilotu zutenean eta mediku aditu baten azterketa izan zuen Fresneseko kartzelan. 2008ko abenduan Parisko dei auzitegiak gibelera bota zuen Sorzabalen aurkako euroagindu bat prokuradoreak sinesgarritasuna eman baitzien haren tortura testigantzei. Tortura kasu batengatik Parisek euroagindu bat gibelera botatzen zuen lehen aldia izan zelarik. Euskaldunon egunkariak 2001an egin zion elkarrizketan honela kontatu zituen bizi izandako torturak Sorzabalek, besteak beste azaldu zuen, ez zuela sinesten auzitegi medikua benetan hala zenik.
Ez gaina, lehen aldian ez nekin, ez nu sinisten forensa zenik, ni bintzatzen nuen, txakurratzela besteak bezala, guardia zibil bat zela. Eta izan zen momentu bat, gela batea eraman induten, eta azaldu zen tipoa, eta erakutsi zian forensa zela, ez nion sinistu. Eta esaten zian hori errekonozitu hartziala, eta ni momentu horretan oso gaizki nengon, oso gaizki, eta salto egiten nun, gerturatzen zen bakoitzen, eta salto egiten nun, eta ez ukitzeko, eta usteko, eta ez nion usten, ez nion sinisten. Eta lasaitzeko esan zian, eta bagon ginen, ez dakit, ordu laurden, ordu erdi, ni aulki batean dardarka, eta ez ere esan gabe ezin nun, ez nion sinisten. Beraz, bigarren aldian... Baina beldurra baino gogoa. Nik ez nuen hiltzeko beldurra, nirekan gogoa. Bakarrikan, ezin duzu. Baina ahal izan ezkero? Gogoa bai. Eta tortura zain zuzen ere, biluzik lurrean eskuak lotuta eta burua poltsa beltzez estalita alaxe agertu ziren larunbatean 30 batekin zailei Gasteizen, Espainiako gobernuak araban duen ordezkaritzaren eta polizia etxe baten aurrean. Hilaren 13an izango da torturaren aurkako eguna, eta horren harira torturaren errealitate iluna bistaratu eta aitortza, erreparazioa eta ez aplikatzeko bermeak eskatu zituen, sortuk Gasteizen eginiko ekintza simbolikoaren bidez. Aimar Altuna sortuko gatazkaren ondorioen konponbidetarako batzordearen bozeramaileak ardurak eskatu zituen ekintzaren aldamenean eginiko adierazpenetan. Egia oso argitara ateratzea galdegin zuen, salatuta, orain arte ez dela halakorik egin esan zuenez, 5.677 euskal herritarrek igaro behar izan dute torturaren atzapar krudeletik, eta hala ere inongo arduradun politikok ez du ez delako zintzotasun ariketarik egin, ez eta eragindako kaltea aitortzeko urratsik egin ere. Eguerdiko magazinean berriz Larraitz Urra Izadi gurasoekin etxera plataformako kidea izan du gaur, gonbidatu nagusi gisa Izadi espetxetik atera zutenetik, Inigo Gutierrez aitari 3. gradua eman dioten, eta Maria Lizarraga ama Zabaiako espetxera leku aldatu dute. Noski plataforma ez da oraindik konforme, eta halaxe heldu die Urrak irmo euren aldarriei. Lanean hasi ginenean, gure aldarrikapen nagusia zen Izadi gurasoekin etxera joatea, hau da, ama eta aitarekin. Aita 3. gradoan dago, ez dakigu oraintxe bertan errekurritu dutelako, zer gertatuko den berarekin, eta amak kartzelan jarraitzen du. Beraz, berdin, ama eta alabaren harremana eten egin da, eta uste dugu ez dela nahikoa. Naiz eta pozik gauden lortu dugunarekin, baina gauza gehiago lortu behar dira oraindik. Gaiz aldatuta berriz, Zaldibarko Luizeren 2. urte urrenean, erantzunkizunak argitzeko galdegin dute ehunkalagunek Ermuan dozenak elkartek egin dute bat, Zaldibar argitu plataformak eginiko deialdiarekin. Bertan, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran omendu dituzte Udane Arbeo. Zaldibar argitu! Ehunka pertsonek manifestazio egin dute igande honetan Ermu eta Itzaga artean, Zaldibarko Zabortegiko Luiziaren 2. urte urrenean. Erantzukizunak argitu daitezela eskatu dute. 2 urte igaro dira Zaldibarko Berter Recycling zabortegia amildu zenetik. Azken urteotako hondamendi ekologiko, sozial eta politiko handienetarikoa eraginez. Duela 2 urteko hondamendia gogoratu eta aurrera begira jartzeko eguna gaurkoa. Pasaden igandean 2 urte bete dira Berter Recycling enpresaren Zaldibarko zabortegia amildu eta Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze lurpean geratu zirenetik. Beltran oraindik lurrazpian dago, bere gorpua ez da aurkitu. Ez zen istripu bat izan, zuhurtziagabeko hilketa onartu zuten Berterreko arduradunek eurek. Gertatu behar ez zen eta ekidin zitekeen hondamendia izan zela argi gelditu da. Hain zuzen mobilizazioaren ondotik Sololuze eta Beltran omentzeko ekitaldi berezia egin zuten. Heriotza hori ez gain kaltea handia izan zen inguruan ere. Zenbait egunetan kutsadura atmosferikoa handia izan zen batez ere 37 biztanleko Itzaga auzoan. Zaldibarko udalak eta jaurlaritzak hasieratik uko egin zioten herritarrek kutsaduraren norainokoa ezagutzeko eskatutako analisiei. Zaldibar argitu plataformatik ozen salatzen dugu Zaldibarko udalak, nahiz Eusko Jaurlaritzak auzotarrekiko erakutsitako utzikeria.
Auzotarren ardura eta ezinegonei entzungor egin diete. Eitzagarren zein auzoaren osasuna lehen lerrora ekarri behar da, gehiago luzatu gabe. Bide penala itxita dago Berte Rezeklineko 3 arduradunek 6 hilabeteko kartzela zigorra hitzartu zuten zuhurtziagabekeriazko hilketagatik. Hala ere ingurumeneko ustezko delituengatik bigarren prozesu judizial bat irekita dago, eta Europako Parlamentuak informazio gehigarria eskatu dio Eusko Jaurlaritzari. Eta Zaldibarretik Usansolora goaz izan ere bertan da Aiara Deurreta kazetaria. Konta iguzu Aiara, zer da orain zertan den orain desanexio prozesua? Joan den astean Galdakaoko udalak onartu ditu Usansoloren desanexiorako memoria batzordea eratzea eta herri galdeketa egitea. Bizkaiko Foru Aldundiak gainera oniritzia eman dio memoria batzordeari. Orain 2 urratz baino ez dira gelditzen Usansolo Bizkaiko 113. herria bihurtzeko. Batetik herri galdeketa egitea, beharrezkoa izan ezarren egingo dutena, eta bestetik Bizkaiko batzar nagusiek desanexioa onartzea. Horiek horrela Agustin Aizpurua, Usansolo herria plataformako kidearekin izan gara, eta Aizpuruak azaldu duenez, 40 urteko prozesu horretan ez da egon borondate politikorik. Alderdi politikoa nahi badute eta borondate politikoa badago, egiten da nahi dutena bakoitzak. Osea, prozesua joango da aurrerantza. Esaten da, hobeagoa dala un acuerdo de despacho al desarrollo de normas. Osea, que hemen izango litzake berdin. Borondate politikoa badago, Usansolo izango da herria. Orain arte ez da izan zergatik, bakarrik ez delako egon borondate politikoa. 1998an hasi zen Usansoloko desanexioaren lehen etapa, eta hainbat urte abiatutako prozesuan urratz garrantzitsua eman dute. Zehazki Usansolo auzoa Galdakaotik bereizi eta Bizkaiko 113. udalerri izateko. Usansolo udalerri gisa eratzeko eguna gero eta gertuago ikusten dute Galdakaoko auzoa den eremuko herritar askok. Izan ere, Galdakaoko udalak gehiengo oso onartu du Galdakaoko eta Usansolo bereizita bi herriek izango dituzten ezaugarri nagusiak zehazten dituen memoria eta Usansolotarrei desanexioaz galdeketa egitea ere onartu dute. Gainera, Bizkaiko Foru Aldundiak oniritzia eman dio horri. Galdakaoko udalak joan den astean onartu zituen memoria eta galdeketa. 12 botoekin aurrera atera zen erabekitakoa. EH Bilduren 6rekin, auzoak taldearen 3rekin, Usansolo herriaren 2rekin eta Elkarrekin Podemoseko botoarekin. EAJko 6 zinegotziak abstenitu egin ziren eta kontra bozkatu zuten PSeren 2 eta atxikitu gabeko zinegotziak. EAJko zinegotzi Fernando Izagirrek aipamen egin zion Espainiako gobernuaren erregimen lokaleko 13.2 legeari. Esateko desanexioak horma batekin topo egingo duela. Lege horren arabera, eremu bat segregatu ahal izateko gutxienez 5.000 biztanle izan behar ditu. Edonola ere, datorren martxoaren bukaeran Usansolotarrek desanexioa nahi duten erabakitzeko galdeketa egingo dute. Bestaldetik, ekonomia arloan mobilizazio berriak iragarrita, kaleak berriz hartuko dituzte pentsiodunek. Otsailaren 12an Euskal Autonomia Erkidegoko pentsiodunak Bilbon elkartuko dira, eta Nafarrak Iruñan zer gehiago dakigu Aiara. Bai, hori da, larun batean berriore pentsiodunak kalera aterako dira. Oraingo honetan gainera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako pentsiodunak Bilbon elkartuko dira, eta Nafarroako pentsiodunak Iruñean elkartuko dira. Mobilizazioen nondik norakoak azaltzeko gainera, asteazkenean elkarretaratzea agerraldia egingo dute pentsiodunek. Hego Euskal Herrian ez ezik Espainiako estatuan ere protestak egingo dituzte eta guztiek eskaera hauek izango dituzte. Besteak beste, 2021ko pentsioetan KPI errealaren 3%ko galera orekatzea eta 2022ko eta hurrengo urteetarako KPI erreala gutxienez aplikatzea. Bestalde, genero arrakala deusestatzea eta Hego Euskal Herriko pentsiodunen iritziz gainera gutxieneko pentsioa 1.080 euroan ezarri behar da.
Horrez gain, elkarrizketa sozialerako mahaiaren bilera atzeratu dute Comisiones Obreras sindikatuak eskatuta. EAJak lan erreformaren aurka bozkatuko zuela jakin zuenean egin zuen eskaera sindikatuak, berez asteartean biltzekoa zen mahaia, ez da, Aiara? Eusko Jaurlaritza, Confebaskek eta sindikatuek adostu dute atzeratzea datorren astearterako aurrikusita zegoen elkarrizketa sozialerako mahaia. EAJak diputatuen kongresuan lan erreformaren aurka bozkatu ostean, Comisiones Obrerasek egindako eskaera erantzuten. Hala ere, batzarra dekretuak ezartzen duen epean egingo da. Hau da, urteko lehen 3 hilekoan. Aipatzekoa da ere, LAB eta ELA sindikatuek ez dutela parte hartzen batzar horretan. Bestalde, Espainiako lan eta gizarte ekonomiako ministerioa gaur bildu da Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin eta COE eta CEPI patronalekin. Aurtengo lanbide arteko gutxieneko soldataren igoera zehazteko. Egun hilabeteko 975 euroan dago 14 ordainsaritan. Gobernuaren eta sindikatuen arteko akordioa atera litekeela aurreikusten da, baina enpresarien babesik gabe. Sindikatuek eskatu dute gutxieneko soldata 1000 euroan ezartzea. Bada, lan erreformaren bozketaren ondorenetan, Saiaz eta Adanero kanporatzea babestu du UPN-eko kontseilu politikoak. Nafarroarenan alderdiak egindako bilkuran, kideen 80%-6 zuzendaritzaren proposamena babestu dute, eta Saiasek alderdia hautsi nahi izatea leporatu dio Espartza presidenteari. Barne gatazka amaitutzat eman nahi izan du Javier Espartza UPN-eko presidenteak, baina egiazki hasi besterik ez da egin. Larunbatean alderdiko kontseilu politikoa batzartu zen Nafarroaren kiroldegian, ostiral arratsaldean onartutako adierazpenaren alde bozkatu zuten, bertaratutakoen 80%-6, beste 15% berriz kontra egin zuten eta modu horretan babesa adierazi zieten Sergio Saias eta Carlos García Adanero diputatuei. Saiasek eta Adanerok diputatuak da uzteko borondaterik adierazi ez dutenez, emaitza horrekin biak alderditik kanporatzeko prozesuari ekin dio UPN-ek, zuzendaritzak ahalik eta azkarren konpondu nahi du auzia. Bestaldetik, osasun sistemak duen estualdia ikusirik Lehenarretako egoeraren larritasuna salatzen segitzeko premia aldarrikatu dute Osakidetzako sindikatuek. Protestak antolatu dituzte horretarako zehazki, Satxe LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek jakinarazi duten, bi greba egun egingo dituztela otsailaren bukaeran Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Otsailaren 25ean lehen arretan egingo dute lan uztea, eta otsailaren 28ean berriz Osakidetza osoan egingo dute greba. Eta osasunaz gabiltzala, COVID-19aren bueltakoetan lurralde arteko osasun kontseiluak ezoiko bilera egin du gaur goizean, eta Espainiako osasun ministerioak eta erkidegoek adostu duten, Aire Zabaleko kirol ikuskizunen edukiera 175-etik 195 handitzea eta kirol areto itxietan egiten direnetan berriz 150-etik 175-era. Horrez gain, maskaren erabilera ere izan duten mintzagai. Estilanok kontatuko dizkigu jarraian izurriaren bueltako azkenak. Espainiako Osasun Ministerioak eta Autonomia Erkidegoko ordezkariek kanpoaldean maskararen erabilerarekin amaitzea erabaki dute. Espainiako gobernuak bertan bera utzi du maskarak kalean janztea derrigortzen duen lege dekretua eta ostegunetik aurrera musukoa ez da derrigorrezkoa izango kalean. Horrekin batera, kirol ekitaldien edukiera handitzea adostu dute. Dekretua asteazkenean argitaratuko da eta ostegunean sartuko da indarrean. Ipar Euskal Herrian berriz asteazkenetik maskararik gabe ibil daiteke kanpoaldeetan. Horrez gain, kirol ekitaldien edukiera kanpoko eremuetan 175-etik 185-era handitzea adostu dute ministroen kontseiluan eta 150-etik 175-era itxiak badira. Kultura arlora jauzi egin da berriz, Gasteizko emakumeen etxean ikusgai denez normalak ez hotzanak erakusketa aurkeztu digu Julen Eizagirre, Lumagorri elkarteko kideak. Erakusketak sexu genero aniztasunak historian zehar izan dituen formak eta borrokak azaltzen ditu, normalizatua dagoen arauan abiapuntua jarriz.
apur bat bai historia mendebaldarrean ze punturaino izkutatua izan diren ezen beste pertsona homosexual edo heterosexual edo transexualak, termino horiek ez dira extrapolableak orain dela 500 urteko errealitatetara, baina bai, kontatu diguten historia hain cis heterosexuala ez dela inoiz, hain cis heterosexuala izan. Eta gero ere bai, bende baltarrak ez den gizartetan ere bai, bestelako genero sistema egiturak daudela, bestelako arauak daudela, eta arau hortatik kanpo ere bestelako resistentzia eta identitateak daudela. Dudan jarri, hain normal eta naturala den hori ez dela horri. Bizka sortu zen azken finean, askotan bai gure buruetan, gero beste txarla formal, informal, asamblea eta lokotan, maneiatzen ditugun material, ideia, teoriak, bildu eta perspektiba apur bat divulgatiboarekin, lantzeko helburuarekin eta apur bat jaso fisikoa edukitzeko. Beti jartzen da bia puntua arauatik kanpo dagoen horretan, bai? Kasu honetan, cis heterosexualak ez diren pertsona gorputz identitatea desioetan jartzen da, ezta? Eta apur bat eman nahi genion buelta horret, eta igual, hasi bagara pentsatzen norman jarri behar dugula lupain eta ezen beste normaren izkinetan geratzen den horretan. Uste dut, batzutan lupa hori bai azkenean erresistentziatik egiten dela, azkenean zeuk norma horren kanpo bizi zarenean, neko evidentea da nabarmena izaten da norma horren izate eta aragistatzea, bai. Eta, uste dut, bai, igual ez da lupa jarri behar, baina bai pistak ematen digu zeinen normatik dagoen horrek. Bada asteleneko kontuak horrela direla, iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan Basque Village Ermuko taldearen lehen lanarekin agurtuko zaituztegu 8:08. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte. Calle. La Madalena más rica.